dudarik gabe, gaur 30. urtea dugu, Donostiko Sagardo egun hau ospatzen duguna. Importantea da horrelako egunak egitea, antolatzea, zatek azken batean sagardoaren edari bezala ezautzera ematen du eta sagardoaren inguruan dagoen kultura, historia, herri honen zea bat ere bai, ez da, zati bat dena, ez da, sagardoa eta bere inguruan dagoen guztia. Esperantza oso ona dazkau, aurtengo guztan gainean. Kaltia aldetikan ikusi dugu asko dagoela, 2008 aspaldi urtean izan da gehiena 2008koa zen, 12 milioi kilo bildu ginen, eta aurten 12 milioi igualez, baina 10 milioi kilotikan gora biltzeko esperantzak egin gaude. Eta kalidad aldetikan, aurten egin duen eguraldiagatik eguzki asko edukigu eta azukre asko hartu du. Gozotasuna handia dauka. 6 gradu erdiko alkohola izango duen sagardua espero dugu izatea aurten, eta kali aldetikan gozoa eta ona. Gipuzkoako sagardogileen elkartean ikusten ari geana da, sagardogintza kulturalki eta historikoki indarra handia duela. Orduan, nahi geana da saiatzen pixkanaka muitzen sagardotegiak turismo sektorera. Eskaintza geroz eta zabalagoak sortzen. Gure azken proiektuetako bat edo elkarlan bat da Albaola Itsas Kultur Faktoriakin. Eta, sortu duguna da elkarlanean pakete turistiko bat, izango dela itsasoa, euskal arrantzaleak eta sagardoak historikoki izan zuten lotura ezagutzeko aukera emango duen pakete bat. Egin duguna da nolabait pak bat, dala 2 botil, 2 sagardo botil eta edalontzi bat kaja batean. Modu apainean, opari bat egiteko oso ederra dena, eta nolabait helburua bikoitza da alde batetik San Juan Baleontziaren eraikuntzan laguntzeko modu bat da, eta baita ere nolabait lotzea itsasondarea, euskal itsasondarea eta sagardogintza. Zer esanik ez dago turismoaren munduan gero eta konpetentzia handia dagoela, eta alde hortatik oso importantea da bakoitzaren destinoa ondo bereiztea eta bere bereiztasunak eta ezaugarriak ondo finkatzea. Ez alde hortatik nik uste dut sagardoa da gure errotan dagoen kontu bat eta askotan horrelako kontuek eta horrelako bereiztasunak egiten gaituzte are erakargarriagoak. Eta nik uste dut sagardoa ez dela bakarrik edari bat, dala kultura bat, dala edateko modu bat, dala festa egiteko modu bat, sozializatzeko modu bat, eta kanpotik datorren jende askori asko gustatzen zaio hori, eta segituan egiten du, kontaktatzen du, eta gustatzen zaio kultura hori, ez? Sagardogileek, sagardo egiteko erabiltzen dituzte sagar barietate asko. Nik uste dut, sagardogile sektore honek dauken erronka handi bat, nik uste dut, oinarri oso sendok jartzen nahi da, kalitateen aldeko apustu egin da azkeneko urte hauetan, bertako sagarren aldeko apustu ere garbi egin da dau, eta nik uste dut, daukeun erronka da, benetan gizarteratzea, sektore bezala, gizarteratzea eta merkaturatzea, mezu konpakto eta koherente bat, ez da, benetan kultura bat sustatu beharra daukeu, danon artean, sagardogileek, sagarra produzitzen dutenak, instituzioek, benetan oinarri batzuk elkarrekin finkatu, aiga lanen. Bat, bi, eta hiru gole lagutzi horiek, eta gole sagardoa. Horrein barruan noski. Gipuzkoako Foru Aldunditik nahi duguna da, batez ere gure baserritarrek ekoizpen hori, egin duten lan hori, bai landa ingurunen, sagardo zaintzen, sagarrondok zaintzen, egiten duten lan hori pixka bat bultzatu, ez? Eta horrekatik nahi dugu pixka gizarteari mezu bat zabaldu. Eta da, hemengo bertako produktu
baserritarren gure produktu, gure sagarra, gure sagardoa horrelako egunetan dastatu, probatu eta kontsumitu, ze horrela gu pixkat horrela babesten dugu eta zaintzen dugu gure lehen sektorea eta baita lan ingurunean lan egiten duten guztiak. Udararen bukaera honetan, Euskal Jaien inguruan horrelako gauza bat egitea, Donostiak egiten dituen apostuekin erabat bat dator, ez? Zer geran adierazteko aukera eskaintzen du, eta balioan jartzeko zer egiten dakigun, ez? Nik uste Donostiak izan behar duela erakusleioa aparta, bertako produktuak, bertako produkzioak ere erakusteko, eta alde horretatik horrelako ekimenek ikaragarrizko garrantzia dute hori egiteko bidean.